kulturalak. Jarraian entzungo duzuena, Donostiako zinemaldi alternatiboan eman zen solasaldietako bat da. Bueno, ikusi berri dugu Bipir Laberra Pablo González kazetariari buruzko pelikula. Podcast bat denez, eskerrak etortzeagatik eta introdukzio guztia inbar da berriro. Bueno, jagina egintzatu ematen dut. Eta lehen oaztu zait, pixkat Pablo kokatzeko, ja sartuko gea gertatu dena, ez? Azken 7 hilabetetan gertatu denari buruz hitzeita, astu zait leheno kokatzea Pablo nordan, eta Pabloren aitona, 36ko gerran, Euskal Herritik Sobiet Batasunera IESean bidalitako milaka horietako bat izan zen. Bere ama han jaio zen, Sobiet Batasunean, eta Pablo berare bai, Moskun, duela 40 urte. Gaur egun Bizkaiko Nabarnizen bizi da, ezkondua dago, eta 3 seme ditu. Filologia eslaviarra ikasi zuen, Bartzelonako Unibertsitatean, eta 2010an El Correoko Multimedia Masterra egin ostean, kazetaritzaren munduan murgildu zen, 2010an. Eta gaur egun politologiako doktore tesia egiten ari da EHUn. Bere kasura etorrita, ez? Ikusi dugu nola pentsatzen du, nola ibiltzen zen batean eta bestean. Eta pixkat kokatzeko eta ja sartzeko gaira, gogorat inbar dugu ariketa pixka bat, baina gogoratzeko urte hau nola hasi genuen, ez? Urte hau hasi genuen prentsan, leku guztitan, estatu batuak, esaten, Errusiak inbadituko zula Ukrania, egunero, hori izan giroa. Errusiak Ukrania inbaditu aurretik. Eta hasieran talka dialektiko potente bat zegoen NATO eta Errusiaren artean, Ukrania bera epizentro hartuta. Eta gauzak horrela, urtarrila amaieran, Pablo Gonzálezek eta bere kide batek erabaki zuten Ukrainiara jutea. Ea esaten zuten agintariek, ea nola bizi zuten, edo noaino zan egia, edo hori ikustea eta hori kontatzea. Orduan, garaia horretan, Pablo Gonzálezek publikoki adierazizun Errusiaren balizko inbazio baten aurka posizionatzen zala, adibidez, testu inguru bezala, Urrian 22an idatzitako txio baten esatezun, adibidez, busti egingo naiz, gerrarik ez. Aurkakoa esaten duena, gutxienez, jendea hiltzera animatzen ari da. Era guztitako justifikazioak, barkatu esatea, txorakeriak dira. Errusia Ukrainian gehiago sartzeari ez, NATO Ukrainian gehiago sartzeari ez, gerrarik ez. Osea, Pablo hola kokatze zan, garai horretan, juntzanean Ukrainiara. Dena okertzen hasi zan, Espainiako La Sexta telebista katerako egin behar zuten konexio baten. Honela kontatzen du, gerora, idatzi du berarekin egon zan Juan Teixeira kazetariak, artikulu bat oso ona desmontatzen, berari egotzi dizkioten gauza guztik, eta berak hola kontatzen du zer gertatu zan, bere hitzak dira. Ukraina ekialdean geunden, Avdeka izeneko herri batean, frontetik kilometro gutxira. Militar Ukrainiarren baimenarekin herriaren erdialdera joan ginen, borroka frontetik hain gertu bizi ziren herritarren bizitza nolakoa zen kontatzera. Amaitutakoan, Pablok erabaki zuen zuzeneko bat egitea atzean militarrak zituela. Beti geratzen bai da espektakularrago telebistan. La Sexta telebistako Ferrerasen programatik 45 minutu eduki zuten han, elurpean itxoiten, zuzenean noiz sartu, ez? Eta militarrak hasi ziren geroz eta urduriago jartzen, zegitezun tripode baten gainean mobil bat zekan tipo bursoil horrek hor hainbeste denbora beraiei infokatzen. Azkenean militarrak aspertu ziren, material guztia borratzeko obligatu zieten, eta Pablo Gonzálezen pasearporteari argazkiatea zioten, eta bota zituzten handik. Orduan gau hartan bertan, Ukrainiako zerbitzu sekretuen deia jaso zuen, Pablok, esanez, beraien bulego nagusira juteko Kiebera, hiriburura.
eta segitzen dute Teixeirak. Naiz eta lana genuen, Kiebera itzuli ginen. Han Pablo galdekatu zuten 4 orduz, Errusiarren agentea izatea egotzita, ondorengo froga indartsuekin. Gararako idaztea eta laboral kutxako kreditu txartel bat izatea. Beraien arabera Errusiak finantzatzen duna. Hain zen zoroa dena, Pablo ketzuela oso serio hartu. Uste zuen torlojuak estutzen ari zitzaizkiola lan periodistikoetan esaten zuenean hitzak neurtu zitzan. Ordun, errusieraz ondo jakiteak eta inguruaz zuen ezagutzak ere harritu zituen zerbitzu sekretuak. Eta Gonzálezek gero kontatu zuen, markatu. Eta azkenean, 3 eguneko epean Ukrainiatik alde egitera gonbidatu zituzten. Bende, ospa Ukrainiatik ja. Agindu formali gabe, ezer idatzirik gabe, dena ahotzkoa. Berehala jakintzun ordea, 4 ordu horietan, Espainiako zerbitzu sekretuak Euskal Herriko bere familiko etxean, eta bere amarenean, eta Gaztaroko lagun baten Kataluniako etxe bizitzan ere ibili zirela galderak egiten, eta esanez González Errusiako soldatapeko agentea zela, eta berehala ja beldurtu ziren, eta erakitzuten ipso facto amaitzea jarraipena, eta itzultzea Euskal Herrira, ja, berehala. Beraien segurtasunagatik. Orduan, iritsi izan Nabarnizeko etxera, eta aste horietan inor etzan berarekin harremanetan jarri. Osea, beraz egon etxean, txoiten bezala, ez? Eta gainera, bitarte horretan, gertatu zen albiste bomba. Ukrainiak, otsailaren 24an, Errusiak erasoa hasi zuen, ez? Eta bihurtu zen mundu mailako hedabideen epizentro nagusia, berak hainbeste ezagutzen zuen herrialdea. Osea, periodista bezala, izugarrizko frustrazioa, ez? Zu gertatzen nahi da kristona, eta zu etxean zaude, eta antzinan, eta zer egin, ez? Segitzen du Teixeirak. Naiz eta Pablok jakin etzala segurua, erabaki zuen Poloniara bidaiatzea. Pentsatu zuen, ikertua izan ostean, etzekala ezer ezkutatzeko eta konturatuko zirela, etzekala ezer. Eta Gonzálezek bazituen zantzuak zerbait potoloa egosten ari zela jakiteko. Bazekin zerbitzu sekretu Ukrainiar eta Espainiarrek berekiko deskonfiantza zeukatela. Eta hala ere lanera juntzen, nola baiteko koktel batean nahasiz, bere axolagabekeria, beharra, erruga betasun sentimendua eta lan profesional on batean fedea. Oraingoan, Poloniara juntzen, Ukrainiara ordez Poloniara juntzen, gudak eragindako exodoaz informazio foku bat bihurtu baitzan muga, ez? Eta mugan, ja, atxilotu zuten. Eta orduan hasi zen, amez gaizto hau. Orduan, Euskal kazetari honek Poloniako espetxe batean jarraitzen du preso, bere familiaren gandik 2500 kilometrotara, eta Poloniak egozten dion guztia justifikatuko luken inolako frogari gabe. Eta, oin dela gutxi, 6 hilabete dira, eta bar. Orduan gaur gurekin dakago hemen Oiana Goiriena, Gernikarra, 75ean jaioa, puntatu honekan. Eskerrik asko etortzeagatik eta txalo bat mesez berarentzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, eta galdetu nahi nizun lehenik da behin ze moduz zauden? Bueno, gora beran dizekin, eta oin momentu nahiko unkitute, ze klaro, ni Pavel deitzuko txat, holan deitzuten zeudano, Pablo modun ez dugu esautzen guketzien, gutzako, Pavel da. Nahiko unkitute Pavel holan ikustia, ze badiz izez azpilete, ez dutela beran ahotsan zuten, da men entzunde, apur bat unkitute gaur. Bestela ostantzin, eusten, gora beran dizekin. Eta zein da Paveli buruz dakagun azken notizia? Azkan aztien urten deuena da Europako giza eskubideen auzitegire jo deuela beran egoeri esalatuteko. Eta han hori, salaketa bat ipin deuela. Hain dala txarra, beran kartzela barruko egoeri eze horretara behartute ikusi deu beran burue. Eta zein izan da zuk berarekin eukiezun azken kontaktua? Telefonoz edo itzein izan dezu? Telefonoz azkan nengu izen zan, otsailaren 28ko goizien, bera deitzu dozten Poloniatik, esateko atxilotute dauela, eta beran abogaueri deitzuteko, da beran amari parte emoteko. Otsailaren 28 orduntzen. Bestelako albiztiek eltzen jaskuz kartaz, konsulen bitxartez, eta beran Poloniako abogauen bitxartez. Beha diz, zuzenekuek iztizena. Zuzeneku kartak diz,
bai heltzen diz 2 hilabeteko atzerapenaz eta azkanen guk ekainikuk diz. Eta Poloniako zerbitzu sekretuek interrogatu dute edo interrogatzen dute? Badakizue zemuzko tratua ematen dioten? Gutaki ule fizikoki ona edo onargarrize. Gurrik ez dutzu emon. Bai, ja, klaro, tratu txarra da psikologiko, ez, azken baten ize zazpile bete inkomunikaute gotie tratu txar psikologiko da. Beha, gorputzez behintzet ondo da. Eta ze nabaritzen dezute gutunetan, ze muz dago bera? Ze impresio? Bueno, gutunek bidaltzen zuz, semik irakurtzeko modukuk izen daitzezen, berak badaki irakurritzen zatezela eureri, eurepen manejaten zu ez eskutan, eta orduan, diz nahiko light, para todos los públicos, esateko modun. Baina nik neuk esautzen dut, badakit irakurtzen esaten ez deuena bebai, eta nahiko kartaria bajuo. Eta ze moduz bizi dezu horrela, ez? Batean jende pila batentzat Pavel ezan ezaguna, eta batean enteratzen dira pertsona bat atxilotu dutela, Errusiako espio izatea, eta jartzen diote gainean itzal hori, ez? Eta ze moduz bizi dezu bere inguruan piztu duten susmo giro hori, edo zu nabaritzen dezu jende batek, gero irakurri nun artikulu batean, ez? Joan honek ere esatezun zieran, inkluso bera duda egin zula eta sinistu, pentsatu zula, jode, igual espioia zen, eta gero errepaso egin da, esan ez da erotuta ere, ez, baina iritsi daitekela jende bat dudatzera edo nola bitzi ez hori? Ni suposateo baietz, ez da, batez bametik kanpo, Espainia mailan eta esango da bela hori, si el río suena agua lleva, edo lako zer, zein izun bai atzo, zerbitzu sekretuak hau badinoe, zer egongo da. Gure ingeruen egiz esan nahiko babestute gauz, jentik ezautzen de, orduan badaki zelaku dan, eta akusazio horrek ez tekola fundamenturik, eta etzien be, babesa hundize. Olakorik ez dugu entzuten gure ingeruen egiz esan, baina min emoten deu, susmo hori egotik edo jakitzik badauela, arduri bai emoten deu. Ja. Eta nola deskribatuko zenuke bera? Nola da, baina sartuko ga pixkat berari buruz hitzaitea? Bueno, ikusi dala pelikulan be nahiko profesionala dala, eta batez be oso bihar gine. Berak esaten deu, zelan gustaten jakon kontestu elantzie, jakitzi aldez aurretik zer dauen, zer ez dauen, eta berak itzen banitzelesko bilketa lana. Orduk eta ordu pasaten bazen, irakurtzen, atzerriko aldizkarizek, atzerriko irratizek entzuten, telebistak atiepe bai, ruso zinaz, inglesez be bai, ruso menperatzen dugu orduan, eukitzen ban beste Ukrainiako, Poloniakuk ez, baina Errusiako katiek eta ikusteko modue, eta pasaten bazen orduk informazio biltzen, aldez aurretik inorazun orduko, preparabiban elkarrizketa bat ez dakin noaz, bareri buruzko albizto guztizek irakurtzen, da oso langile, oso profesionala zentzu horretan. Eta jakin minan dikue, zela. Eta zenbat hizkuntza hitzei ditu? Erdera eta errusiera perfecto, katalana bebai, zebera Barcelona bizi zen zan, hanin bazan ikasketak, horren katalan bebadaki, ingles bebai, mai honien, poloniara beha itxuten deuzeo zer, eta euskera bebai apurtxu bat. Osea, Poloniako zerbitzu sekretu flipatuko zuten, honek zer daki ruso zain ondo, eta, ez? Bueno, eta gaizki ulertua, ez? Gero kasua pixkat xetu denean, ez? Gaizki ulertua gertatu ahal izan da, ez? Berak ditulako 2 pasaporte, ez? Izen ezberdinekin kontatu dezakezu pixkat zer dakan edo zer gertatu den? Bai, bueno, bera, esan zuen modun, jaiosa Moskun, eta jaiosanin, emintzoen izena errusierazko, bera da Pavel Alexievich Urtxov. Eta beran pasaportien, Errusiako pasaportien, izen horre mantendu deuz. Gero beran gurasu banandu inzin, ama onatorri zan, bera jatorri Espainiarreko delako ama, eta onator zanin, berton hobeto integrateko, emintzo zen izenak espainierazkoe, Pavel da rusieraz, Pablo da erdera, izango litzateke, eta gero abizenak emintzo zen beranak, beran familikoek, berton hobeto integrateko, eta da Pablo González Jague. Espainian. Dadekoz, pasaporte bizek, guztiz legalak, hau da dau jasota administratiboki, eta erabili deuz normaltasun osoz. Osa da, bera da, dadekoz, pasaporte bi, izen desberdin biaz. Beha ez diz, identidade faltzuek, identidade bat da.
El Correo katera zuen Kristo notizia, esaten harrapatu zutela pasaporte faltsuekin, dola, ez? Hasierako egunetan. Bai, hombre, igual, holan ikusitxe ulertu leitxarto, baina guk azaldu genduen hasieratik hori zelan dan, eta hori desmontau zen. Ja. Duela zenbat hilabete ingenuen elkarrezketa argiarako, eta bertan esaten zenun, Pablok ez daka eskutatzeko ezer, ez? Eta berak segitzen du bere errugabetasuna aldarrikatzen, ezta? Bai, karta guztizetan esaten deu, eitxeko zarati, aldarrikatzeko beran errugabetasune, berak sekreto sumarioan ez deizela gorde ezer, atara deizela dana, ez tekola ezer eskutateko. Poloniak, Europar Batasuneko kide gisa, derrigor, errespetatu beharreko eskubide ugari, urratzen ari zaio Pabeli, besteen artean familiakin edo konfiantzazko abokatu batekin harremanetan jartzea. Bai. Nola da posible? Hori edo, ze esaten dizue abokatuak edo zer raio? Bueno, Polonian holan dala. Bueno, amengo abokatuek dino hori ilegalidade galanta dela, baina bertan badeko abokatu poloniar bat, eta esaten du Polonian holan funtzionaten da, bela. Baina hori litzateke holan izen behar, Poloniak sinatu deu Europako karta bat, beste estatu guztizen modun, eta beten bideu. Hori dau euren legalidadin ganetik. Giza eskubideen arloko artikuluek dauz euren konstituzioen ganetik. Dori errespetauen bideu eta ez da biza errespetaten. Eta ganea dinoe ez da bela ingo. Eta Gonzalo Boiek abokatuak ze esaten du edo, nola ikusten du edo, zer dio, zer gertatzen nahi da? Morro handiz ikusten dugu, egiz esan, berak badeko Europa osuen abokatu gisa aritzeko karneta edo, badeko akreditazioe eta ez totzue onartu inbilekitzoe. Hori rekurri dute deko, baina, klaro, hone gauzak asko tardaten da, gero berari arrazoi emonen gotzoe, badeko lako, tardau ingo dugu. Europako gaizek euren denpori bidabe. Eta, impotentzia handiz berabe, ezin deuelako Pavel defendatu. Eta ze iruditzen ari zaizu agintariak izaten ari diren jarrera, hasita Pedro Sánchez presidentetik, nun aurreko elkarrizketan esan zenean sentitzen zenula ez zula Pablo defenditzen, baizik eta Poloniako gobernua. Bardin segiten. Bardin. Bai, Eusko Jaurlaritzako kanpo harremanetareko idazkaritzak adibidez jarraitu deu eta ditxuten doz, da zelan zaoz, da nimuk emonez, da eitzen da bela aldaben guztiz euren kompetentzien barrun, olako harreman bat nik eskertuko neke Espainiako gobernuan aldetiz ikusten dutena da, esaten dabila badabizela, baina nik emaitzik ez dut ikusten dutena da, zelan Polonia babesten daben. Junsan Pedro Sánchez Poloniara, Junsan Álvarez ministro ebe Poloniara, eta bertako kanpo harremanetarako ministroaz batunde gero, eta Pedro Sánchez lehendakariaz batunde gero, esan dabena da, Pabele badekola babes konsularra eta horreaz nahiku dala. Eta eurek edo zerren ganetik babestuko dabela Poloniako legalidadie. Eta Polonia da bienin beran oinarrezko eskubidiek urratuten Espainiak hori esatie, bada mingarreze. Eta ganera, hasta egite, uste dut elitzateke loan izen behar. Lehengo dau eskubidiek eta gero, akaso, noberan legalidadie. Eta ganera, Pabelek deko Espainiar pasaporte, orduan da, lekin arabera Espainiako hiritarra. Pedro Sánchezek eta Alvarezek emonbiko lekitzoen lehentasune euren hiritarrari eta ez Poloniako legalidadiri. Guztionen arira, Free Pablo González, ez? Izeneko kanpaina bat mugitzen ari dira, batez ere bere kideak masterra eta egin zutenak, ez? Okerrez banao? Bai. Eta edabide nagusien nola posizionamendu argia, baina igual kazetari solte askoren babesa badaka Pablok, ez? Bai. Edabidin aldetik bertokuek, Euskal Herrikuek, badabiz gaize atzetik nahiko estu segiten ETB eta Euskadi Irratia Radio Euskadi, horrek edo sekurteten deuen indeitxuten dozti gaiena, urtengo engo zenke berba, eta badabiz egiten, TV3 baina beste guztizek nahiko isilik dauz. Ja. Esan nahi nun, Europako kazetarien federazioa, mugari gabeko kazetariak, Amnistia Internazionalak, jende pila baten babesa badu Pablok, eta exigitzen dute
familiarekin harremanetan jartzeko eskubidea errespetatzeko ja, eta bernatu beharko litzatekeela epaiketa justua. Bai. Esperantza nola ikusten duzute? Edo... Esperantza gitxi da, pentsa, guk kanpotik holan ikusten gu, baina berak Pabele Barrutipe holan ikusten dugu, horrea itxik, mini deusalaketie te den, Europar Batasuneko giza eskubidien auzitegi zen. Bera petxartu ikusten badeu, gupe, nik ez dut uste garantian diridekonik epaiketa justu bat eukitzeko. Ikusitxe zelan da bilen jokatuten Polonia oinarte, zelan froga barik behin-behineko espezialdize birritzen luzetutzoen, nik uste dut bere hortan segiko dabela eta legi erabiliko dabela euren erara, eta gana impunidade, zinok ez dinotze ezer, Espainiako gobernuk ez dino ezer, esaten dugu ondo etxen zabizie, Europatip ez da zerrentzuten, eta epaiketie heltzen den egunin, heltzen bada, ze ondino fetxari pestau, nik bermegitzi ikusten dut justizie itxeko. Bueno, eta honen bestez nik nitun galderak amaitu dian. Badakazu zerbait esan nahi zenukena ez dizudana galdetu? Ez dakit, ez da izan. Eskertzen dutela besa, Euskal Erabidiena, zuen gandik jasoneko bai, eta igual horren arire bai, akusazioetako bat, Poloniak planteatzen duena da, beran kasetari kondizio erabiltzen izen duela gerra zonatara juteko eta informazio moteko. Eta nik uste dut hori kasetaritzen aldetik oso akusazio larrez edala. Igual kasetari josarienok horren aurrien zer esan biko zenkizela, aurrekari txarra emoten dugu ez. Esaten dugu, zuek ez etorri ona, geuk esango zueu, ze pasaten da namen, geuk esango gu zer kontabi zuen. Zue basatu bitzu zer pasable izen. Orduan, nik uste dut hori nahiko larrez edala. Bai, oso larria da. Bai. Norbaite galdearik edo komentari horik edo zer turno irikikoet pixkat, beti hasiera izaten da hotza, ez gaur duri jarriko isiltasun pixka dagolako. Irikitzen dugu norbaitek nahi badu zer? Esku altxa. Ulertu da, epaiketa egiteko fetxa baldeu? Ez da ondino. Esan da akaso datorren urteko erdi bueltan izen lehizela, baina esan da ez dau ezer. Hori bakarrik izen da susmo bat, edo baina ez dau fetxarik. Eta, Espainiar gobernuaren aldetik, azalpenak eman dituzte zergatik Espainiar sekretuak Niri behintzatez. Nik ondino ez dakit zetara etorzin. Zezpen zan izen galdeketa bat, etxera ezin sartu, ezpen ezerre errebizau, ez nik bakarrik euren bota, zelan badakizen nundik nora gabizen, eta gizau ez da zetan etorzin, ez dakit. Bitzako, irudikuz bintzat, Pabele Pablo entzako ez da espirita baizik kasetari bat, oso eskatetzeko berak kontatu modu bat oso osarta eta oso ondo jokota, baina omar laurako guretzen. Espiritza ez baki badan entzako eta kasetari moda zeratik entzuketaldia eta ze esplikazio baten dizuzu, ze arrazoi dute atzekitan hainbeste espezialdia usatzea, eta nikan probari gabe azaltzea, ze esplikazio baten. Ni neuk ez dakit ondo, esplikazioa bururi buelta pilo bat emontzeuz, ez dakit, hipotesi piloa planteau, da azkanin apur bat gehiago ulertzen da benak eta zer esaten doztien entzunde, pentsaten gu, banki sartu bala Poloniak, igual ikusko, hori pasaporte, Rusieraz, daki honetan lekutan egon da nahiko ondo menperatzen du espazio sovietiko eta bar, desango bela blankoien botella, hau bada. Eta sartu bela, behanki sartu bela, toin ez dakizela zelan atara. Eta frogarik esteko elez, dabiz inkomunikazio aldize luzetuten aldaben bestien, ondu jo deizen, eta ez tan afirmau deizen. Hori da gure susmue eta bildurre. Ze holan bada, nahiko egoera baltzadeko aurre.
Eta badago mugarik zenbat denbora egon daitekeen inkomunikazio aldian? Pentsatzen dut urte bi dizela, inkomunikazio aldizen ustot ez dauela. Egun bi diz bertan inkomunikazio epie, egin bazen, 48 ordu, eta handik aurrera elekitza egon behar inkomunikauta, legez kanpo dago inkomunikauta. Esan nire, egoera honetan zenbat demora arte luzatu lezaketen? Behin-behineko espetxe aldize pentsatu dut urte bira arte luzetu aldabela, legez, baina, Polonia izen da ikusitze zelan dabizen, euren nahi daben arte. Eta, aipatu ez zuen, ez dela Free Pablo kampainarekin, hasi dela bere masterreko lagunak eta ze ekintza edo ze aurre ikusten dago Free Pablo kampainarekin. Free Pablo da gehien bat Twitterreko zer bat, eta hor eureke albiztiek eta publikaten txuez, da lantzera betzen da bezalaketie, gero aparte ze ekintza engo da nortik ez dakit. Bai zabaldu ben change.org firma bilketa bat, eta hori pentsatot ondino martxan dauela, da horretaz aparte, ez dakit egizan, ikustu dala aproba jarraipena itxeko, ez da izen geratu isilik. Espaldin bat gaizki ulertu Augustia pixkataz izan, Ferrerasen esperoan narrabatutako bideo batekin, nola, edo zerreman da uka edo badago harremanik orain La Sextarekin, edo nola erantzun du guztionen aurrean, Ferrerasen programak edo La Sexta? Espero esan baino isiltasun handi jauaz. Egiz esan. Ez da askorik entzun. Nidakitela ez dote jarraipen handiz eitzen, ez dokotelako astirik danin sartzeko eta danin ibiltzeko, pentsatu eta zirako albiztieken dute, ez dotzoela... Ez. Jarri diz, fakturak dizela eta ez dizela zeberagon zan eurentzako biharrin, orduan erreklaman behar zen dute faktura batzuk, oso ondo portauzin esanen bidote, errestasun guztizek emondoztizen kobrateko, behorretarako bakarrik izen da. Gero, bai badau kasetari balazestako lantzera idazten doztena da, oia, tienes novedades y tal, da, ganin apurba badauz, gero, publika bostak izeitzen da ben. Baina, Ferrerasek ez du ditzu. Norainokoa dela uste zu Espainiar kanpo harremanetarako ministerioaren borondatea edo lana Pabloren inguruan galdetzeko, Espainiako enbajadak Polonian zenolako eskariak egin dizkio Poloniako gobernuari bere egoeraz galdetzeko, edo inkluso askatasuna eskatzeko edo estrategitzeko edo nahiko neken neupe jakin, ze Espainiako ministeritzan aldetik ez dut dei bat berabe jasonik kontaktu dukot konsulaz, bea ministeritzaz ez. Eta ni badakit egondala Alvarez bertan, Pedro Sánchez berbai, baina gero handik ze berbain daben ez dakit. Hori banabile esaten komunikabiditan, nahiko nekela jakin, ze konbertsazio ukiben, ze gero handik konbertsaziotik urten deuen albiztiek edo eureke prentxan esan dabena izen da, Polonia legalidadi bazten da bela, ordu nahi dozakin ze esplikazioen montzen Poloniak eureri, eurek ontzaten moteko, Espainiako ministeritzak eta Pedro Sánchezek ontzaten moteko, Pavel Eukitzi 6 ebetin eta datosenak inkomunikaute. Osa, familizaz berbain barik, ikusi bizitarako aukera barik, umina hotzi pentsun barik, ze esplikazio montzen Poloniak hori ontzaten moteko. Hori ez da onargarrezen, nire ustez, ezein dala delitu ezein izen dabe. Ez da zure galderi erantzun beheratu. Espia, nondik, Rusia espia? Bai, salaketi hori da. Osatzen da, Ukrania espiatzen. Hila, eta? Edo, zer, ez du lertzen ze akusazioa du. Azkenean, kasu honetan, airean hori akusazio hori, eta zergatik Polonian sartu da. Kasu honetan, Poloniaren akusazioa da, Polonian interesen kontra egondala informazio emoten Errusiari. Hori, konkretuki ez da zer Polonian interesak, bai. Errusiarren zertase, gerraren
inguruan edo... Bai, dana kokatzen da. Dagoa hori aldatzeko. Beste, dana kokatzen da gerran testu inguru baten, ez, baina... Bai. Niretzako astuta dago akusazioa, Bai. gero, Polonia, dago. Zergatik Estatu Espainola ez da eskatzen honea ekartzea, bere herrira akumplitzeko edo epaiketa egiteko edo gabea hori Bai. Holanda. Dena oso ironikoa da, zeren Poloniaren interesen aurka berez, baina justo bera atxilotu zuten azken egunetan, bere Twitter kontua egun hortan geratu zen izoztua, ez? Eta sartzen bazea irakurtzea bere azken mezuak zein ziren, arratsalde horretan bertan gauean atxilotu zuten. Arratsalde hortan, hasi zanean gerra eta exodoa, batean zabaldu zen, bolo-bolo, ez dakit sonatzen dizuen, Poloniak etziela uzten sartzen beltzei. Ez dakit goratzen zaten, Afrikarrek errazismoa zegoela mugan eta etzietela uzten, eta Pablok txiokatu zuen, 3 argazki hola beltzekin, esanez, hau esaten ari dira, eta hori gezurra da. Ez dira, Polonia ez da egiten ari muga razista, osea, arpegia atea zion Poloniari, eta gero gau horretan eraman zuten, ez? Eta gero orain gaizki portatzen nahi dia berekin. Orduan dena da, oso ironikoa, hori geratzea, justo mezu horiek bere azken Twitterrean. Berak oso ondo kontrolatzen zuen, baitaren garaian ibilitakoa zan, eta gero baitaren kontatzen zuen, nun bazen zer gertatu zan, eta hori konta batzuk eskena ditut, eta berak kontatzen zuen, eta dela oso ondo kontatzen zuen, eta baina berak zen, kaso honetan, zeten zuen baitaren buruz, nola zegoen, mutirrekoak, antiden, una zigar, edo, baina baita ere, Krimean, esaten zuen, baita ere, Rusiako partituan, ez partitu ezberdin, esaten zuen, baten labadetea zertzen ziren, eta ez zuen ez da artistik, agian harremana daukan horrekin, eta kontatzen zuen gauzak nola ziren, eta kontrolatzen zuen, eta ia ateratzen zuen, aurren ikuna zegoen ziako bat, zegoela, Izen berak nahiko ondo menperatzen man hori espazio posobietikoa, beran biharreko ere mue, eta egon zan, niri esan da, hau ez da nire eritzize, esaten bezala espazio horretan una autoridad, kasetari moduen, ordun berak bai oso ondo kontrolaten banan ze pasatzen zan, eta eukiban gaitasune informazio bat emoteko, igual beste kasetari askok ezin da ben emon, batez Errusiara berbaitzen duelako, eta bertan edo noaz berbaina alizen balako, eta egon zan bai bataion azobekukin, eta bai bestaldekukin, ordun ikustot hortipe ezun lehizela, berak bai manejatzen bala informazio bat igual inkomodu izin aldan, eta ez dana interesaten kanporatzi edo jakitzie. Bai, bitxo esan nahi neke horbe ikusten da, bera esan inoaz eskontzen. Etxera torten zan, desatozten que me llueven hostias por todas partes. Batetik, si soy otanista, otros antiotanista, otros pro-Putin, beste batzek anti-Putin. Bera saiatzen zan neutrala izeten. Informazio ikusten ban modun, emoten naiz eta igual gauza batzu berari bez gustau, esan eitzen bazen. Esan inon alde lerratu. Eta orduan, batak eta besti, elarrondokue, alde guztidetatik. Bueno, lagunok, 9:30 dira, gustora ongea, igual hemen utziko dugu, oso interesgarria izan da. Gogoratuko dut urrengo berari txaloak amaierak utziko, urrengo proiektzioak zein diran, aste artean EHUko arkitektura eskolan
hiri gatazkari buruzko pelikula bat ikusiko dugu, de interes general izenekoa. Asteazkenean Sagueseko frontoian Belarri bero bai esan, web serie baten kapitulo guztiak ikusiko ditugu frontoian. Larumatean Intxaurrondon kalean Mikel Zabalzari buruzko Non dago Mikel, dokua botako dugu, Intxaurrondon, badaka bere puntua, horrek ere. Eta igandean klausura ekitaldia ingo dugu zen, pixkat txuloa geha, zinemaldi ofiziala egun bat lehenago aztegea eta egun bat berandugu amaitu. Gladisenean, leku zoragarria, irian, por cierto udalak espreski debekatzen duna egitea, proiektzioa baino ingo dugu. Gladisenean estreinaldi bat dakagu. Kasilda beste pausuen oihartzuna, dokumental bat egin dute Kasilda milizianari buruz eta hor estreinatuko da. Beraz, dena gonbidatuta zaudete. Esan Mertxana hemen salgai segitzen dula, polit-polita, eta bueno, eta eskerrik asko Txantxarrekako lagunei, espazioa guztiagatik eta laguntzeagatik guztiarei, eskerrik asko etorri zareten guztioi eta bereziki txalo handi bat mesedez Oianarentzat txalo luze bat. Marruma kulturala.